Ez da teknikoki kuadro perfektua, eta horrexegaitik kritikatu zuten hasieran. Matizek berak arte modernoari eginiko iraintzat hartu zuen, baina bizitasun handia du. Eta kuadroari iso egin eta lehenengo begiratuan badakizu Picassoren adala. Majoli aldiz, ez, Picasso edo Brakerena izan daiteke. Behar bada horrexegaitik utzi zuen albo batera Picassok muturreko kubismoaren bideura, eta bestelako kuadroak pintatzen hasi, koloretsuagoak, biziagoak. Esaten zuen bide hori agortu zela lehen mundu gerraren ondoren jendeak ezuelako gauze oionik ikusi nahi. Bizipoza behar zuela jendeak. Eta bere egin zuen jendeak Picasso. Gogoan dut txikitan geuk ere Gernika kuadroaren kopia bat genuela egongelan eskegita. Euskal Herriko etxe guztietan egongo zen orduan Gernikaren bat. Berniza jarri zioten gainetik gurasoek eta ematen zuen kuadroa benetakoa zela. Gomutan dut nik uste nuela benetako Gernika gure etxean zegoela. Eta lagunen etxeetan ikusten nituenak gure etxekoaren kopiak baino ez zirela. Eztabaidaren bat ere izan nuen lagunen batekin eskolan. Hori zela eta ez zela. Azkenean onartu behar izan nuen gure etxekoa besteak bezalako zela, soilik berniza zuela ganetik. Baina egia da, baita ere, berniz pixka bat nahikoa dela batzuetan gauzak benetakotzeko. Xehetasun txiki bat gauzak ezberdin bihurtzeko. Horixe bera egin zuen Picassok.